Bilbao Pride, Bilbao Bizkaia Pride, hasi ginen 2015ean, eta esan dezakegu dela LGBT jaialdi sozial eta kultural bat. Hau da, gizartean lan egiten dugu sentsibilizazioan, informazioan, eta laguntzan, eta baita ere alderdi kulturaletik eskaintzen doguz adierazpen mota ezberdinak, musikan, artean, zineman, eta saiatzen gara alde batetik aldarrikapena eta bestetik festa edo ospakizuna, agian hobeto esan da, biak batzen. Aurtengo edizioa kulturalena dela esan genezake, musika daukagu, kontzertuak ditugu, baita ere daukagu kaleetan animazioa, baita ere daukagu artea, arte erakusketak, bisita gidatuak, esposaketa txikiak, baita ere daukagu zinea, daukagu zinema ziklo bat, baita ere dago komikien mahai inguru bat, poeten errezital batzuk, eta ekintza morda daude kulturalak baita ere. Horretaz gain, beti egiten doguz ekintza sozialak elkarteekin, sentsibilizazio ekintzak, informazio ekintzak, eta familientzako aktibidadeak ditugu, kirol aktibidadeak ere daude, eta jarraitzen dugu ekintza garrantzitsuena, urparei deitzen dugun itsasadarrean zeharko barkuen martxa da. Asteburuan zehar, ekintza guztiak doainikoak dira, musika doan da, zinema doan da, erakusketak doan dira, eta saiatu gara guztientzako ekintza interesgarriak proposatzen. Beraz, jendeak irakur dezala programa web orrialdean, sare sozialetan ere gaude, komunikabideetan ere informazioa dago, eta parte hartu dezatela dauden ekintzetan edo bere bakoitzak egin dezakeen ekintzetan ere, ze jende askok egiten duena da, bandera hartzen du eta bere lekuan jartzen du, eta bere ekintza bat egiten du, beraz, guk proposatzen duguna da ekintza batzuk, horri beste asko gehitzen zaie, eta egiten duguna da motore bezala hiri guztia animatu daiten, aste nagusi antzeko bat bezala, beren ikuspuntua erakusten, eta batzuk alde, beste batzuk kritikoago, dena ongi etorria da, parte hartu dezagun nola egin dezakegun LGBT berdintasunean aurrera egin dezan Euskal Herriak.